Munduak guztiontzat beharko lukelako jaio zen Bizipoza elkartea. Eta bertan Euskal Herri osoko eragile ezberdinek hartzen dugu parte. Haurren behar bereziak, haurren eskubideak babesteko sortutako hamarnaka elkartekin eta elkarteentzat ari gara elkarlanean. Informatzen, sentsibilizatzen eta aldarrikatzen. Euskaraz, auzolanean, maitasunez eta alaitasunez. Orain, aurkezpen bideotxo bat ikusiko duzue. Eta gaurtik aurrera, hamarnaka elkarteen mikrodokumentalak ikusteko aukera izango duzue. Twitterren, Instagramen eta Facebooken bidez. Bizipoza elkartea! Izan zaitez voluntario, izan zaitez babesle. Bizipoztu zaitezte. Bizipoza.eusen aurkituko duzue informazio guztia. Gora Bizipoza! Aupa! Pentsatu genuen elkarte bat sortzea familiei laguntzeko, ez? Paret gris hauek kendu eta askoz ere politagoa egin. Guztiak desberdinak gara. Handiak, txikiak, kolore ezberdinetakoak. Bakoitzak gure kolorea dugu, geure baloreak aportatzen ditugu, eta denon artean ostar bat osatzen dugu. Elkartzen gea Bizipozan, guztiok, ez, elkarte guztiok, baditugulako bai helburu berdinak eta bai nahi berdinak ere. Elkarte bakoitzaren zutabea, eta gero bere teilatua izango balitz bezala, Bizipoza bera, ez. Beste indar bat, beste altagoz bat egin dezakegu, bai balore guzti hauek, bai gai guzti hauek gizarteratzeko. Basamortuan ur botila bat, hori esango nuke izan dala. Badago jende bat edo elkarte bat prozesua erosoago eramateko egiten dizula laguntza. Konturatzen naizela bakarra ni gaixotasun honekin eta pozik. Hitz egiten euskeraz, hemengo jendiak, gustura berekin eta bai. Ez dugu ezer aldarrikatu behar, badakigu beraiek gure umeengan pentsatzen dutela. Gizarte hobeago bat egiten saiatzen ari gea, euskaratik eta euskaraz. Bizipoza da kriston babesa. Niretzako bizipoza da, maitasuna. Maitasuna handia. Tranpolin bat guretzako. Niretzat bizipoza da jakitea norbait beti egongo dela zuri laguntzeko eta ez bakarrik niri, gure ingurukoei ere bai. Ez da sentitzen bakarrik, bide hontan. Euskaraz abestu, dantzatu eta ondo pasa. Gure umeen integrazioa. Gizartean, herrian, eskoletan, kiroldegitik eskaintzen diren ekintzetan, gauza guztietan onartuak eta ondo egokituak egotea. Jendeak jakitea hemen gaudela, edozein arazo dakatenean gu ere hemen gaudela eta laguntzeko prest gaudela. Denak ezinezkoa dirudi egiten den arte, egiten jarraitu eta jarraitu eta jarraitu, eta bakoitzak aportazio txiki txikiarekin azkenean ikusten ari gara gauza handiak lortzen ari garela. Gu etxean geldirik geratzen baldin bagara ezin dugu ez lortu, elkartu eta burrukatu. Hemen gaude, guretzako ari gara, baina zuentzako ari gara, denontzako ari gara, nahi dugulako Euskal Herri, Euskal Herri bihurtzea. Azkenean guztiok, ez, nahi dugu guztiontzako beharko luken mundu bat.